Epa, Badella, hementxe. Gaurko bidai honen lehenengo etapa bukatu berri, admite oso honean, nire lehenengo parte hartzia duan bizi saio honetan, deskurrimentua haunditik, ez da, gauza pila bat ikasi dut. Indeuna izan da fiko ban elkartu, bertatik boliki bidegorrian barrena, nolabait topatuta bidegorria Hendaiaraino, eta bertan borderline bizitatu dugu. Gero hortik hasi dugu gure odisea. Doni balero izunean bidian kotxe tartian altzan bezala ibili, eta gero ja pixka bide lasaiago da, azkainan irizigea. Segulako bazkaria eduki dugu. Azkaindik azken izatitxoa dugu Sararantz, eta guztia imukara emateko Sarako plazan elkartu behar. Errealitatek beste ikuspegi bat, iparraldeko INR elkarteak, eta asko ikasi dugu energia berriztagarria ingurua, ikan ikusten proiektuekin, eta aurrera eraman izan dituzten egin askoekin, benetan lan polita ederra dagoan antzian. Eta hemen gaude, ikustu zuen bezala, Sarako trinketian, eta hoxe, hasi deula oso goian. Oseak ere ziren dituzke, nik ez banito